Mahai ingurura pasatuko gara, pixka luzatu da, baina nik uste merezi zuela eta gero denbora gutxi gauriko dugu kaferako, baina hola izango da. Mesedez, mahai ingurura. Mahai inguruaren helburua ere da atxikimenduaz eta pertenentziaz eta eraldaketa demografikoa hitz egitea, aldaketa demografikoak eta pertenentzia eta atxikimendua. Eta honen inguruan dauden erronkak. Horretarako hiru hizlari ditugu gurekin. Batetik daukagu Xabier Ayerdi, bera irakaslea da, soziologian lizentziatua, eta Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle izan da, esan bezala, ikuspegi migrazioaren Euskal Herriatuken sortzailea da, Begirune eta Unibertsitateko zuzendaria izan da, Begirune ikerketa laborategiko zuzendaria izan da, immigrazio gaietan, eta Eusko Jaurlaritzako aholkularia, enplegu eta gizarte politiketan. Gaur egun Begirune Fundazioko presidentea da, eta ikerketa sozial aplikatutako proiektu askotan ibili da. Besteak beste, nabarmentzeko da immigrazioa eta asiloko 6. plan interkulturala. Eta, gai horretan aditua da. Beste aldetik, gurekin daukagu ere Patxi Juaristi, bere ere irakasle titularra, gizarte eta komunikazio arloetan. Eusko Jaurlaritzako Unibertsitateko arloko zuzendaria izan zen, hainbat artikulu zitu eta lan egin ditu. Euskaltzain burgazlea da ere bai, eta Bizkaiko kampuseko direktore ordea izan zen. Eta azkenik Pako Zulote dugu gurekin, irakasletzako diplomatua eta Euskal Filologian doktorea. Irakaskuntza arloan jardun du, bai aurre irakaskuntzan eta baita helduen irakaskuntzan, gero Pasaiko udaleko euskara zerbitzuan aritu da, eta 20. mendeko euskal kultura ikertzen eta ezagutzera ematen jardun du. Bere tesia, tradizioa eta modernitatea 40. hamarkadan izan da euskal kultura bizi berritzeko prozesuan. Eta hainbat lan idatzi ditu, besteak beste garrantzitsu bat, Frohnhoferen biografia idatzi zuen, eta beste hainbat. Azkeneko bere liburua ere abertzaletasuna eta immigrazioaren liburuan izan du. Beraz, mahai inguru bat denez, nire aldetik lehenengo erronda bezala galdera bat egingo diete bakoitzari, azalpen batzuk egiteko, gero ondoren beste galdera bat orokorra hiruentzat, eta gero egin dago beste bat. Eta lehenengo galdera Xabier Ayerdientzat izango litzateke, gogera hitz egiten, pertenentziaz, atxikimenduaz, eta jakin nahiko genukena da pixka bat, zure aldetik edo ekarpena nola ematen diren prozesu hauek komunikatu migratuetan orokorrean, nola sortzen den komunikatu migratuetan, etortzen den komunitatearekiko atxikimendua eta pertenentzia prozesu hau, bai lehen eta bigarren belaunaldietan, eta hori egun, iraganean, bai egun, nola ikusten duen ematen ari dela Euskal Herrian gaur egun. Egun hori izateke? Egunon, entzuten da? Egunon eta ezkerrik asko gonbitu honengatik. Ni banonkan porpoingoa prestatua, baina zenbat ditu 10 minutu gora bera hitz egiteko. Perfecto, ez dut erabiliko. Nola ematen den integrazioa eta pertenentzia, nik hasteko ikuspegi oso ezberdin bat daukat, eta da guk ez badugu kohesio soziala eskaintzen, nekez lortuko dugu identidadea gorpustea. Orduan nik uste dut, hori izango dela, hasteko lehenengo puntua ezberdina. Zer esan genezake, immigrazio berriez oraindik ez dakigu asko. Nahiz eta badauden lau ikerketa handi, EPUE deitzen direnak, inkesta kanpoan jaiotako biztanleria atzerritarrari, eta laugarren edizioa duela gutxi atera da. Galdetzen edo erantzuten dutenean, ia hemen geratuko diren urrengo 5 urteetan, bai, geratuko da 96%. Eta galdetzen zaionean, ia gehiago geratzeko asmoa daukan, baietz ere, eta 90%-tikoa. Orduan, jakin behar duguna da, hau dela immigrazio bat. Erresidentziazkoa, ondo dagoela Kanaritara begiratzea, ondo dago estetxora begiratzea, baina guri urtero 26.000 iaz etorkin berri etorri zaizkigu. 26.000 berri.
gure auzoetan dagoz, horietatik batzuk gure eskoletan dagoz, eta orduan pentsatu beharko duguna da zer egin. Eta orduan nik bakarrik bururatzen zait estrategi sendoak eta nolabait esateko seriotasun handiko behar. Hori lehenengo eta behar. Ze aurten etorreko dira beste 26.000. Datorren urtean etorreko dira beste 26.000. Dagoeneko badira 320.000. Orduan, pentsatu behar duguna da behi-bigunearen desagerpenarekin eta katastrofe mundial bat ez badago, tsunami batek den hori aurretik eramaten ez bagaitu, edo dan okintzen ez bagara COVID berri bategaz, pentsatu behar duguna da 2050-erako izango direla gurean 800.000 pertsona. Eta 800.000 pertsona izango dire 300.000 berri, edo 500.000 berri. 500.000 berri horretatik, 200.000 izango dira barriro zaintzarako. Ze hemen gagozen gehien nok edo batzuk behintzat, sartzen garaia azken fasean. Azken fasean. Behibigun guztia desagertzen da 2050-erako. Bate bat geratuko da bizirik, baina gitz. Eta pena bat izango da, ze gizartek ez du gure kontribuzioaz kontatuko, baina desagertu egingo da. Eta 200.000 zaintzarako badira, hemen dator erronka berria, 300.000 berri industrialak. Problema ikeragarri batekin. Ez dago kanterarik munduan langile hori prestatua duenik. Guk jarraitu dezakegu gure eskemarekin emakumeak ekartzen Latinoamerikatik. Eta hori salbatuko dute gure zaintza sistema. Modu injustuan, modu heteropatriarkal basatian, baina horrela salbatuko da. Baina horrein falta dira 300.000 pertsona, 300.000 pertsona falta dira industriarako. Eta 300.000 pertsona horiek ez dira existitzen munduan kultura industrialarekin. Kultura industriala duten bakarrak, izan dira nolabetzateko erromaniarrak. Horregaitik, Ordizian dago migrazioa erromaniarra. Zergaitik, azken finean, inguru berri industrial guztietara doalako. Ordizia dauka, momentu honetan, gure erkidegoko portzentairik handiena immigrazio atzerritarrena. Orduan honek, idegarri egiten digu nora goazen. Bigarren elementu klabe bat. Etorriko diren guztietatik, bakarri pasatuko da, 6% zuzenean, eskola sistema guztitik, eta 7% reagrupazio familiaren ondorio izango den moduan, pasatuko da, zatika eskolatik. Askotan gap ikeragarri batekin, bada kartelako horren herrialdetik nolabaiteko maila bakoagoa, eta guk bakarrik eskainiko dugu reforzio linguistikoa. Eta aprobatu berri dugun hezkuntza legea, ikusi beharko dugu zenbatean den importantea, edo egin dugun errealitate berriari nolabait atzean eman. Eta hori da kriston erreflexioa egitekoa. Zeguk ez badugu kantera industrial bat, pentsatu behar duguna da. Oraindik joan beharko dugu Afrikara, menak ekartzen, alfabetizatu egin beharko dira zein hizkuntzatan. FP, adin bat eman beharko zaie, eta kriston kontribuzio makrosoziala, politikoa, industriala, empresariala egin beharko da. Horiek inkorporatzeko. Beste aukera bat da esatea, ez ditugu nahi. Nork esango du. Ez, biziko gara gizarte batean, immigraziorik gabeko batean. Nork esango du. Azken finean, gu momentu honetan dauden estrukturekin
bi martxako gizarte batera goaz. Ala kulturan, ala hezkuntzan, nola errealitate industrialean. Lehen aipatu da, ez momentu honetan enpresariadoari eta ondo atorkio lanpostu merkeak eta bar izatea. Bai, baina hori ondo atorkio kapitalismo guztiari. Eta kapitalismo guztiak hori aplikatzen dio gaurko gaztedi berri guztiari. Eta gaur gizartean, badago kriston desberdintasun bat sortzen, 55 urte dutenetatik gora eta besteen artean. Eta gaur egin behar dira kriston politika gazteentzako. Eta hori pini behar da benetan importantzia, ze gazte gutxi dago, lehen aipatu den moduan. Orduan, integrazioa bermatuko da, oso zaila da gizarte sendo bat egitea, enplegu oso ahul baten gainean. Oso zaila. Orduan, erronkak dira, kristorenak zesta ematen baldintza bat berabez Espainiatik etorritako imigrarientzako eman zena. Lehen lanpostu sendo bat zegoen, ez etxe bizitzarik. Nire esaten zidan Barakaldoko Zamorako zentroko tipoak esaten zidan, primero llegamos nosotros y luego llegó la vivienda. Baina gaur egun, etxe bizitza eta etxe bat eukitzea, kriston problema barriro bilakatzen ari da. Hori alde batetik. Horrenik egitzen badiogu, lanpostuak zerbitzu gizartekoak direla, eta lanpostu oso ahulak direla. Eta horredi lan industrialerako ez badiogu kriston plan gintza bat montatzen. Ze debagun 15.000 pertsona ateratzen dara realidad industrialetik urtero eta horiek ordezkatu behar direla. Nor ari da pentsatzen horretan. Ni azerretu egiten ez talento hitzen zuten duan bakoitzen. Talento erakarri behar dugu eta geurea ez dadila joan. Txorrada hori nola manten liteke inbeste denporatan. Talentoa da aukin zutena emakume guztiak zaindari zeudenako bidean. Orduan, kataloga dezagun, ze premia daukagun, eta horren araberako ze programa egin behar. Euskararen etorkizuna ere horren araberako esan da, beti eta integrazio sendo bat bermatzen dugu, edo bermatzen badugu. Immigrazioa kriston ispilua da norbere gizartearentzako. Immigrazioari gertatzen zaiona, gure gazte askori gertatzen zaio. Orduan esango dut, bada momentua, modu defensiban egon beharrekoan, berpentsatzeko hezkuntza egiturak, igogailu ospetsua, eta abar. 70. hamarkadan etorri zirenek lana zuten, lan sendoa. Frankismo garaian zeuden, eta azken finean, bertako realidadera inkorporatzea izan zen euren seme-alaben kontua. Eta euren seme-alabek inkorporatu ziren. Euren seme-alabak bidali zituzten D-eredura. Baina momentu honetan D-eredua bera bilakatzen ari da traba bat jente pobrearekin. Eta horretaz ere hitz egin beharko dugu. Ze badirudi honelako realidadeak ez direla existitzen. Gu momentu honetan bide auxiliar batera bialtzen ari gara, etorri den jente asko eta bertako pobre asko. Orduan, lana zegoen, lan horrek permititu zuen nolabait desarrollo permanente bat, goranzko bat, eta handik etorri zen. Eta gainera koinziditu zuen, honekin bukatzen dut, garai magiko bat. Garai magiko bat, non, kismotik ateratzen ginen, abertzaletasuna hegemoniko egiten den, eta kriston borondatea dago gizarte bat aurrera ateratzeko, eta gizartekide guztiek aurrera ateratzeko. Eta baditugu kriston eskolak, baditugu kriston beste zareak, eta aurrera ateratzen da. Eta gaur, eskola publikoa dago, abandonatuta, isolatua, laguntzarik gabe,
Eta azken finean hor ditugu boltza batzuk, eta boltza horietarako ez dugu ezer pentsatu. Eta esatea, ez dakizen kursotan maila honetara aldu behar dut euskera. Zertaz ari gara. Hau da, soziologikoki posible ez dana, ez da posible. Orduan, uste dut, badagoela momentua pentsatzeko, reflexionatzeko eta serioski aritzeko. Badauzkagu ari moralak gizarte honetan, ze gizarte honetan toleranteenak abertzale ezkertiarrak dira. Gizarte honetan toleranteenak abertzaleak dira, euskaldunak dira, Gipuzkoa da tolerantena. Hor daukagu eredua. Orduan, ari moralak baditugu, horreri buelta bat emateko, jarri gaitezen pentsatzen beste modu batean. Eta hori zer da. Bueno, Paco, bigarren galdera, maitzen itziten agera migrazioen erronka buruz, Salvador Cardusek aditu, egia da, kulturalki eta linguistikoki gutxiagoak hori nazioetan eta erritatak asko konplexuagoak dirala, baina hor badaukagu esperientzia bat, ez? Azkeneko mende honetan, eta lehen biziko aldean, migrazioa eduki herri honetan, eta fase desberdinetan eduki izan dugu. Pinaiko nuka zula aldetik, nola egin dion aurre, asaltzea zula aldetik, nola egin dion aurre baina arte Euskal Herrian bedere, beste kontua litzateke, aurreko migrazio batu behi edo etorrela izan. Eta hortik zer reflexioatzea ezak. Eskerrik asko gonbidapenagatik, eta egia esan, eskerrik asko gonbidapenagatik, eta egia esateko Asierrena eta Salvador Cardusena batez ere oso interesgarriak egin zizkit eta asko ikasi dut, eta ez negia esan behar bada hor jarraitu beharko nuke, ikasten eta ez dakit zenbateraino ze aportatu dezakedan gehiagik. Nik beti ibili izan naiz euskal kultura, batez ere euskeraz idatzi dutenen bueltan eta ibili izan naiz. Eta hor, Txillardegirekin topo egiten nuen, eta Txillardegik besteak beste aipatzen zuen nola etorkinek eta denbora gutxia dauka, eta printzipioz, hortik hasi nintzen, Txillardegiren bidetik, Txillardegik hor transizio garaian oinatiko inmigrante talde batekin, horiek ideologiaz eskertiarra zian mitat, ez dakit abertzale, baina eskertiarrak bazien, eta punto joran egon zen bat, horako eztabaida bat, eta horrek bultzatu ninduen immigrazioa eta abertzaletasuna horren inguruan azterketa bat egitera. Eta azterketa horretan, hiru olatu handia, handik jarraitzen du, eta Xabierrek esan duen bezala, 6.000 eta badatoz, eta etorriko dira, eta 8.000 aipatzen da. Ez du amaierarik, ez? Baina, bakizue, bigarren gerra karlista bukatu zen, eta lehenengo erreakzio bezala Nafarroan, kanpion eta iturralde kanpion, baina batez ere kanpion nabarmendu zen, ez? Orduan, euskara elkargoa sortu zen. Printzipioz, fokua jarri zuten euskaran. Alde batetik, galtzea, nolabait forua galtzea, eta nolabait autonomia hori behintzat galtzea, eta 19. mendean oso kontzientzia handia zegoen euskara ere asko galdu zela Nafarroan. 19. mendea da Araban, orokorrean 18. mendea da jatxierarena, eta Nafarroa garaian 19. mendea da. Eta hor daude kanpionen
erraondoko txuntxuneroa edo tamborineroa, eta pixket, da kontzientzia horrekin lehen da biziko da Euskararena, Euskararena eta horrekin batera, hau azpimarratu nahi dut, ze gero Sabino Aranak hartzen du, nolabait moralki edo euskal prototipoa jatorragoa, prestuagoa zela, gaztelarra edo aragonesa baino. Hori ekartzen du, hori kanpionek eta dakarte, ez Sabino Aranak. Sabino Aranak hori hartzen du, eta Sabino Aranak kontuan hartu behar da, Nafarroan etorkin gutxi zegoela, artean Nafarroan da Araban, ez zuen etorkinak hasi zian, Bizkaian, hemen inguruan ez, industrializazioarekin, eta orduan, Sabino Aranak jaio zenean 20.000 pasatxo izango zituen Bilbo, eta, Bilbo, bera abando jaio zen, Bilbo 20.000 zituen, eta gero 100.000 zituen, bera izanean, 18 urtekin 100.000 gora zituen, ez. Orduan, lehenengo etorkin hori, olatu hori, hor, Sabino Aranak egin zuen jarrera defensiboa zuen, ez. Altozkigu, gainera, 1883an, alderdia sortu baino bizka lehenago, hasi zenean mugitzen, esan dezagun, ikusten duzu bizkaitarra, eta ikusten duzu, nola esaten duen, garai hartan, Marokoko parte bat, ez sultana eta hola, bertako berbereak eta borrokan hasi ziren Espainiar kolonizatzaileen aurka hasi ziren. Egin zuten alako eraikin bat, beraientzat oso importantea zena erlijio aldetik eta hola, eta horri nolabait detonantea izan zen, eta hasi ziren gerra hasi izan ez, Melilla inguru hortan. Eta orduan, Sabino Aranak giro hori hartu zuen, esan zuen, gure moroak espainola dira, tortzen dira ona, eta, arrazoia daukate, moroek arrazoia daukate, mairuek arrazoia daukate, nola, menperatu egiten dituzten espainolek, kontra egiten dira, gu akabatu nahi gaituzte, eta gu berriz, nolabait, esklabizatu nahi gaituzte, eta nolabait nahi dute gure arraza iraungi nahi dute, ez? Era bat, esklabizatuta gaude, gure moroak dia hoiek, espainola dia, hoiek nahi dute gu akabatzea nahi dute, ez? Gure arraza akabatzea. Hortatzea omentzen euskarari gaino arrazari, ez? Lehenengo euskotarra gara, jainkoak egin gaitu euskotar, gero horrek batzuen, bat, ideologia, erlijiosoa eta eskuindarra esan dezagun, ez? Orduan, lehenengo jarrera defensibo hori Sabino Aranarekin, hori belaxe bukatu zen. EAJak Jose Antonio Agirrerekin, Manuel Irujorekin, frankismo garaian, bigarren eratura pasatuko da, bida baten zaiteko. Bigarrenean, argi eta garbi Manuel Irujo esan dezun, maketoak, baina koreanoak. Maketoak lehen da biziko olatu, maketoa esaten egin, da gero koreanoak. Koreanoak, batetik gure ekonomiak behar ditu, Xabierrek esan duzela, guk behar ditugu, zaintzaileak behar ditugu, gure industria behar dituta, batetik behar ditugu, esaten zuen Manuel Irujok, eta aukera bakarra daukagu. Egia da, Frankok, nahi duela pixkat diluitu euskal nazioa, euskal zea, eta nahi duela nolabait espainolismoa eta ezarrita bat, baina hala ere, aukera bakarra daukagu, esku zabalik hartu berritu du, eta gainera, lehenengo olatuan ere jakin genuen geuregan atzen, asko edo batzu behintzat gudari izan dira gerran, eta bat, geuregan atu ditugu. Hauek ere, geuregan atu behar ditugu. Koreanismo hori gogorrena, eta guk amore ematea, eta nolabait euskal nazioa, amore ematea, eta gure balioak eta hori alde batera utziko ditugu, euskara ez dugu transmitituko, balio gutxi duenez ez dugu transmitituko, Manuel Irujo berak etzekin, baina, berak, Jose Antonio Agirrek ere hori garbi izaten zuen, guk
lortuko du integratzea eta egin behar duguna da gure euskara eta zekta bat sendotu eta hor amorez eman, eta hori lortzen badun dugu, lortuko dugu nolabait integratzea eta botere politikoa daukagunean, gure balio horiek zer egingo dira, ez? Txertatzen asmatuko dugu. Jakina, hori dena integrazio hori, erderaz egin da, gaztelaniaz egin da. Bilbo badakigu integrazioa gaztelaniaz egin dela, zegoen botere politikorik. Hori etorri da, eta gero, hori esan bera dago, garai hortan, frankismo garaian, xenofobia hori, xenofobia, arrazakeria baino gehiago xenofobia morala zen, ez? Basatea, kanpotik datozenak gu baino moralki ez dira kaskarragoa dira, gu baino eskasagoa dira, moralki jatorragoa gehiago, zeagoa geha, fededunagoa geha, euskaldun fededun, bakizu eta hori. Hor, etaren sorrerarekin, lehenengoetan Txillardegi eta Benito el Valle eta batez ere Txillardegi. Honek, guk arrazakeriarik ez. Gu gaude, zakin. Zan edut, garai hartan, gaina hori egitezun, ez? Garai hartako, estatu batuetan giza eskubideen aldeko lanen ari dira, gu hor, noski, beltzen alde gaude. Algerian garai hartan gerran zegoen da bar, gu felagakin gaude, ez gaude frantxez arrazistekin zen da bar, ez? Pienoarre, ozak. Orduan, guk arrazakeriarik ez eta klerikalismorik ere ez. Bakarrik baino, euskara bai, gure zera bat, identitate zera bat, euskara da. Euskara gabe ez da euskatunik eta zekta bat. Hori da, batez ere, Txillardegi eta zekta bat, garbi beste planteamendu bat dituzten. Gero, lehen hasi nahi zen bezala, esaten hasi nahi zen bezala, egin zuen, Txillardegi izan zuen, oinatiko koordinadora batekin koordinada, emigrante, izan zuen eztabaida publiko bat, Txillardegi izaten zian, zuek ekarri dituzue espainol burgesiaren ideologia ekarri dituzue, eta esan da ez zu patrona izan, ni neu ere, neu ere kapoan egon naiz, zen dut amasi urte dituzun bestean, Bruselan, amasi bat urte dituzun kanpoan, ni bak izan den kanpoan erbesteratza bakit, eta alde batetik zuekin nago, eta nik ez dut inungo diskriminaziorik izango, eta nik ez dut onartuko lan bera egiteatik gutxiago kobratzea zuek eta zuekin nago, eta zerta hartu. Baina, ez talde, euskal nazioan txertatu nahi baduzue, euskara ikasi baduzue, bestela norteñoa izango zeak, espainola izango zeak, norte Espainiako zeak izango zeak, baina ez zeak euskala izango zeak. Gero, autonomiaren garapenarekin, euskal ereduak, hezkuntzan eta zan da bar, polemika hori presatik eta atera inda, tabu bihurtu da, ez, etorkinak eta hizkuntza ez dira lotu behar, ulertzen da, datorrenak eta hemen errotzen danak, bere seme-alabak eta horiek, hizkuntzan lortuko dutela euskara maila bat, lortuko dutela hemengoak izatea, eta dena uzten da hezkuntzaren eskutan, ez. Orain nik uste dut hor, dago pixkat honekin bukatuko ez, berra luzatzen nahi nahi. Asiar Etxerik esan ganean, Bilbo erdalduna, 100.000 eskaldun. Justu hor, lehen txepetx bezala, Iñaki Jurrebaso daukagu, eta gaina justu adibide hori jartzen du, ez? Bilbon, 100.000 persona baldin badia, 100.000 euskaldun, bai. Erabateko bestekoak edo bide daukatenak, beste daukatenak. Baina, egun batean, azpeiti baten, euskara gehiago egiten da Bilbon baino.
esaten du, bueno, hemen aia kopuruekin da, kopuruak ez digu balio digu kualitatiboa, ez kantitatiboa. Da, alde horretatik klabe batzuk eman ditu oso importanteak, eta ja beste ikuspegia dago, dena esaten genuen. Kontua da, erabilera eta gaitasuna. Bueno, gaitasuna bai, baina erabilera falta da, eta azkenean geure kulpa balitz bezala. Kontua ez da hori. Argi eta garbi esan du, elebidunok, 18%tan egin dezako euskeraz gaur egunean, berak egin ditu horko kalkulu eta bat, soziologiko manejatzen ditu. Eta 18% dauzkago aukerak euskeraz egiteko. Ni oso leku euskaldunetik jaio nintzen da bar, etortzen da Bilboa eta naiz batere motibatuta sentitzen euskeraz egiteko. Osea, militante banaiz, zera banaiz, ungo naiz deneko tokira da bakarrik uten badi banaiz, taberrera jutea nahikoa da, ikusten duzu, euskera zeitzen badi banaiz, problema bat, ero izan du Salvador ez. Nolabait, esfortzu ikaragarri egin behar da Bilbo baten euskera zeiteko. Gio esatean 1.000 euskaldun daude, segongo, ja, baina. Giroa, nik uste, persona bat animatzeko euskera zeitera, giro bat behar dela, jazkitera jute naiz, da ez zait, sorpresa txarrak hartzitu, honek ez dakik, beste honek ez dakik. Baina, bueno, euskaldunak juten danean azpitira euskera zeiten du. Giroak hortara bultzatzen du, eta Bilbon ez. Bilbon zenbatek egiten du euskera. Ez padimadak izu aurretik da, bueno, jungunak taberna hartara, eta jun bai, baina ez dela normal jun, termigusen, kafea tartzea jutezea, euskeraz, pentsatu indarrazu bialdiz. Igual ateak horizu, egaki bat eskatuta, baina igual ez, eta bigarrenean, hirugarrenean, desanimatu itzea. Bilbori ez dario euskera. 1.000 euskaldun nugoia, Bilbori ardera dario, osea, normala ardera zita. Eta momentu nortan, utziko dugu. Bueno, Patxi, duarna zera eta patipatzueko hain Eusko Ikaskuntzan berriki egin duzue erketa bat Euskal Nortasunaren inguruan, eta galdeketa sakon bat egin duzue, denora sentitzen duen, eta zure etorkizunari begira, 2050 begira, zure zigua, nolako izan nuen Euskal Nortasuna, nolako izan beharko lukeen, zer datu ematen dugu zuen erketak? Bueno, gu gauza asko, ez da, eta labur egingo dut pixka bat denbora gutxi daukagulako, ez da. Bueno, guri agertzen zaiguna da Euskal Nortasunak etorkizunera begira 10 bat erronka dauzkala. Eta 10 horiek aipatuko ditut, eta bat sakonduko dut bakarrik, denbora gutxi daukagulako. Baina, noski, Euskal Nortasunari buruz hitz egiten dugunean, ateratzen den lehen ideia da, hori mantendu egin behar dela, transmititu egin behar dela, merezi duela hori garatzea, bizirautea, inork ez du esaten, Euskal Nortasunarekin bukatu behar denik edo horrekin hastu behar dugunik. Beraz, hor, badago intentzio bat, hori mantentzeko edo transmititzeko. Noski, euskararen indarberritzea eskatzen du horrek. Eta nolabait, guk Euskal Nortasunaren elementu pila bat ikusi ditugu Euskal Nortasunari buruz hitz egitean, baina elementu zentrala da euskara agertzen da behin eta berriz. Dena dela, argi izan behar da, euskara elementu zentral bezala agertzen dela, baina ikuspuntu desberdinak ere agertzen direla. Hemen batzuk esaten digute, hemen euskalduna da euskeraz dakiena, eta Euskal Nortasuna izateko euskara ezinbestekoa da. Beste batzuk esaten digute, bai, euskara garrantzitsua da, baina euskara ez dakiten pertsona asko ere badaude, eta horiek ere, jarrera baikorra badaukate, eta Euskal Nortasunaren alde badaude, eta Euskal Kulturaren alde badaude, horiek ere euskalduntzat hartu behar dira. Eta gero, hirugarren ikuspuntu bat dago, nolabait esaten duena, euskara garrantzitsua da, baina euskara beste nortasun elementu batzuen maila berean. Beraz, euskararen garrantzia hor agertzen da, baina ikuspuntu desberdinak edo desadostasunak daudela esan genezake. Hirugarren erronka bat da Euskal Nortasunaren eragileen indartzea. Euskal Nortasunak badauzka eragile batzuk. Eragile garrantzitsuenetarikoak familia eta hezkuntza dira momentu honetan. Baina euskal kulturaren eta euskararen inguruan dabiltzan elkarteak, gizarte mugimenduak eta barra aipatzen dira. Eta horiek indartu beharra dago, ikusten dena da horiek ahulegiak direla. Eta gero aipatzen da kohesio sozialarena. Eta hortaz hitz egingo dut, lehen Salvadorrek esan duen ideia hori asko pixka bat
zer pentsatu emandik, ez da, berak kohesio soziala baino binkuluari edo loturari buruz hitz egin behar dugula esan du, ez da, oso interesgarria iruditu zen, gero etorriko nahi zonera. Beraz, laugarren erronka kohesio sozialarena, hau da, guri ateratzen zaiguna da Euskal Nortasuna kohesio bila izan behar dela. Lurraldetasunarena da bosgarren erronka garrantzitsua. Hau da, lurraldetasuna, lurralde bat irudikatzeko gaitasuna, atxikimendu hori elkar ezagutza beharrezkoa dela agertzen zaigu. Noski, ikuspuntu politikotik burujabetza edo askatasun maila handiagoa. Hau da, era askotara definitzen daude. Batzuk autonomia gehiago, askatasun gehiago, burujabetza, estatu bat sortu behar da, baina ideia hori behin eta berriz agertzen da Euskal Nortasunari lotuta. Lan eta ekonomia eredu berri bat behar du. Hori ere erronka garrantzitsua da. Hau da, Euskal Herrian tradizio bat izan dugu, ekonomia, lana, mundu ikuskera bat egonda, hori horretan oinarrituta lan eta ekonomia eredu berri bat behar dugu. Pertenentzia sentimentua indartu behar da. Euskal Nortasunari lotuta sentimentu pila bat agertzen dira, sentimentu positiboak eta negatiboak. Sentimentu positiboen artean, pertenentzia sentimentua da garrantzitsuena. Hori landu beharra dago. Eta lehen ere aipatu da hemen, eta Salvadorrek ere aipatu du, ez da? Jende asko Euskal Nortasuna tentsioz bizi du. Eta Epakok zuk ere aipatu zu, tentsioz bizi du. Orduan jenteak nahi du, etorkizunera begira, naturaltasunez eta tentsiorik gabe bizitzea Euskal Nortasuna. Labur-labur egingo dute, kohesio sozialarena asko aipatzen den kontu bat da. Hau da, Euskal Nortasuna kohesio gilea izan behar da. Eta kohesio gilea izateak zer eskatzen du? Eskatzen du balio soziokomunitario batzuk lantzea. Eta batzuk esaten dute, inklusioa behar dugu. Hau da, hemen euskera eta euskal kultura oinarri direla, etorriko diren horiek barneratu behar ditugu, gure kulturara, gure hizkuntzan txertatu behar ditugu, gurera gonbidatu eta gurera erakarri behar ditugu. Inklusioaren ideia. Inklusioaren aurrean beste batzuk anistasunarena aipatzen dute. Anistasuna edo kulturartekotasuna. Hau da, ez da horren beste gurera ekartzea, baizik eta hemen kultura eta hizkuntza eta nortasun desberdinak biziko gara, eta guztion artean ondo konpontzen ikasi beharko dugu, guztion artean harreman egoki bat izaten ikusi beharko dugu. Ikuspuntu hori agertzen da. Ikusten duzuen bezala, inklusioarena eta anistasunarena ez da gauza bera. Elkarrekiko errespetua. Errespetuaren ideia behin eta berriz agertzen da. Errespetua kanpotik etorriko direnekiko, elkarrekiko errespetua, desberdinak direnekiko errespetua, elkarrekiko ardura, elkartasuna eta adiskidantza. Hori ere balio soziokomunitario garrantzitsu bezala agertzen da. Justizia soziala, hobekuntza soziala eta kohesio soziala ere agertzen da, beste balio soziokomunitario garrantzitsu bat bezala. Berdintasuna. Berdintasuna generoaren ikuspuntutik. Aukera berdintasuna. Jatorri desberdinek, aukera berdinak izatea. Eta hemen ere ikusten duguna lehen ikusi dugun gauza bera. Berdintasuna modu desberdinean ulertzen dela. Batzuk esaten dute kultura, hizkuntza eta nortasun guztiak berdinak dira. Eta beste batzuk esaten dute, bai, berdinak dira, berdintasun bat egon behar da, baina euskera egon behar da erdigunean. Nolabait, Euskal Nortasuna euskera oinarrituta egin behar da. Beste balio soziokomunitario garrantzitsu bat, komunitatearen zentzua edo izaera komunitarioa. Euskal Nortasuna izaera komunitario horri lotuta egon da. Ikusten dena da, individualismoa gero eta indar gehiago duela. Eta guk ere, gure ikerketan ikusi dugu gazteen artean, Euskal Nortasuna modu pertsonalean definitzeko gero eta joera handiagoa dela. Hau da, Euskal Nortasuna bakoitzak definitu dezala nahi duen bezala. Hau da, Euskal Nortasuna izan dezala bakoitzak pentsatzen duena. Hau da, galtzen ari da edo pixkat ahultzen hipotesi bezala botatzen dugu, baina galtzen ari da nolabait izaera komunitario edo komunitatearen zentzu hori. Hau hemen utziko dugu, erronka pila bat daude eta erronka horien artean balio soziokomunitario hauek indarrasko hartzen. Trafikekin nortasunaren inguruan, zure gizartea ez dela kohesionatuta dago gizarte bat, nortasunetan fragmentatuta dago eta zatituta dago. Hizkuntza gutxiagotu bat, kultura gutxiagotu bat, aldera da, kohesioa bai, integrazio bai, non, zertan, ez? Eta
Eta hor dagoen erronka, eta maila horretan, eta abertzale gara, ikuspuntu abertzale batetik, dago herri honetan nahiko albide legal, politiko, eta komunitariorik, lehen aipatu da ere, termino bez, prozesu hori emateko euskal nortasunean integratu dadin, eta kohesio hori euskal nortasunaren inguruan eman dadin, eta ez beste nortasun batzuen inguruan. Hortarako badaukagu nahiko baliabide legal, politiko, eta komunitariorik, pixkat, igual, hasi, zurekin hasteko. Bai, apunteak euskat, eta orduan. Bai, hoxe da. Bueno, pixkat gaitasunak edo alde parte sendoak, ezta? Ze parte sendo daukagun, ezta? Bueno, adultasunak asko dira. Adultasunak eta gure ikerketa horretan agertzen dira, hemen aipatu diren gauza asko, ezta? Globalizazioa, homogenizazioaren arazoa, aldaketa demografikoa, bueno, klima krisia, gauza asko agertzen dira, ezta? Pixkat parte positiboari begira eta hori da galdetzen didazuna, ezta? Guk euskal nortasunarekin aurrera egiteko eta planteatzen ditugun erronka horiei aurrera egiteko zer gaitasun ditugu, ezta? Bueno, gure ikerketan agertzen da asko pertsona berdinak, hau da, ez da ikuspuntu, ez da bereizia, pertsona berdinak nolabait euskal nortasuna ikusten du modu negatiboan, etorkizun beltza daukagu, pertsona berdinek esaten dute, beltza daukagu, globalizazioa, homogenizazioa, aldaketa demografikoak txikiegiak era, euskararen eta euskal kultura ahul dago, dauzkagun eragileak ere ahulak dira, lurraldetasunaren kontzientzia txikia dago, egituratze juridiko, politiko, administratibo, instituzionala ahula daukagu, arazo pila bat daude, pertsonak jendeak kontziente da horren aurrean, baina pertsona berdinek esaten dute gero. Bueno, baina hemen, baikorrak izateko ere, badauzkagu oinarri batzuk, eta baikorrak izan behar gara, eta borrokatu behar dugu, hemen badauzkagu gaitasun batzuk, eta gaitasun horiek zeintzuk dira, alde batetik, barne faktore batzuk, alde batetik aipatzen da potentzialitatea duen komunitatea dela Euskal Herria, hitz egiten da ere prestatutako pertsonak daudela, balioak dituzten pertsonak daudela Euskal Herrian, borrokarako eta erresistentziarako gaiden jendea. Hau da, esperientzia handia daukagu, hau da, urteetan daramatzagu hemen borrokatzen eta erresistentzian, ezta? Bueno, horretarako gaiden jendea badago. Bizirauteko gaitasuna duen komunitatea gara, ekintzailea den komunitatea, langilea den komunitatea, eta euskal nortasunarekin, euskararekin eta euskal kulturarekin arduratuta eta lan egiteko prest dauden pertsonak badaude. Hau da, pixka bat, parte sendo hori, ezta? Hau da, baikorki begiratuta, horri erantzuteko izango genituzken alde zendoan. Barraitatzen dena dira, elementu subjetiboak, objektibo ere gutxi daukagu da. Elemento objektibo eta da jo. Hori da importantena. Kohesio soziala enatzen bakarrik egon daiteke den emataren kohesio materiala. Eta lehenengo beharko du nolabaiteko berdintasun sozial bat. Eta berdintasun sozial horrek eskatzen ditu, bat, enplegua, bi, eskola, eta hirugarrenik etxebizitza. Hiru elementu horiei behar den moduko erantzunik ez baldin dugu ematen, ez dugu aukingo kohesio materialik, beraz ezingo dugu bermatu kohesio sozialik. Zer gehiago, nik uste dut askotan irakurketa aldrebesa egiten dugula. Guri ez dugu afektatzen individualismoak zenbait gauzatara. Ez. Seguruenik ez dago momentu honetan gizarte postmaterialista horik munduan euskalduna baino. Eta nik uste dut bere baloreak aztertuta, eta zuk horretaz asko aztertu duzu bere garaian, materialismoan imaginatzen dut jarretzen duzula. Gure gizartean, dago nolabait esateko kotoizko froga, ez da? Abertzaleak egiteko. Ez badugu seme-alabarik izan, horrek esan gura du, oinarrian, kriston kultura aldaketa dagoela.
Eta kristol kultura aldaketa horrek individualizatu egin gaitu eta hortik abiatu behar dugu. Ez individualismoari errua emanez, botaz, zelan afektatzen digunez, gu hipermodernoak gara gizarte modura. Baina gu gara hipermodernotasunaren gailurra. Orduan, lehenengo eta behin jakin dezagun zer dagoen, zer daukagun, nolakoak garen, eta hortik montatu dezagun gizarte proposamen bat, ez da bueltatuko berez izaera komunitarioa. Atzo bertan, berrian agertzen zen partidu berri baten aldarrikapena. Hemen ez gara ez eskarrekoak, ez eskumakoak hemen, eta inozu, vamos a ver. Zergaitik ez gara zentratzen ditugun datu errealetan, ditugun datu materialetan, zer guk daukagu Europako desberdintasun tasa txikiena, materialki. Guk Suedia baino, gizarte laguntza eta protekzio sakonagoa ditu. Guk ideologikoki espainolistenetatik abertzalenetaraino bakarrik daukagu 1,5 aldea ezin izan dutela gutxi eta, beste batera gutxiko dugu. 1,5 aldea. 0tik 10 eskala batera. Euskal gizartea kolokatzen da 3,7an ezker eskuma logikan, ideologikoan. Eta gainera modu konstante permanentean. Euskal gizartea kolokatzen da 3,8an abertzaletasunari dagokionean. Eta orduan, jakin behar duguna da, badagoela hor, neurri batean, batasun, hildo, tendentzia ideologiko potente bat, gauza benetan serioak montatzeko. Eta politika sozialak sustatzeko. Eta hor ekiten badugu eta sortea badaukagu bestea neurri batean berez etorriko da. Edo berez, edo problema gutxiagorekin. Baina hori sustatzen ez badugu, euskaldunok geure buruari begiratu dizaiogun oso aberantzak gara. Ez da ezagutzen euskaldun pobrerik. Modu, ez da existitzen euskaldun pobrerik. Gu goiko aldean gagoz. Orduan, egin ditzagun, lehenengo eta behin, kohezinio materialak gero, kohezinio besteak etor daitezen. Beste gauza zean, nahi gustatu zait Patxi Joaizpiena, pixkat, zaiten durako, ez talako derropista, pixkat problemak azaltzen ditu, baina, baikortasuna agertzen du. Nik sentitzen du, baina nik naiz baikor sentitzen. Nik, orokorrean eta gauza asko daude, eta noski eta igual nire problema da, eta nire problema da, eta kati problematik ez. Baina, identidadea eta txikimenduak eta gu momentu honetan gauden bezala, hemen identidade autonomikoa nagusitzen da. Esateko labur egin da, eta gauza nabardurazko identidade autonomikoa daukagu, orokorrean. Badago, identidade espainola, Gasteizen Guardia Zibilak desfileak dituenen, da jendea txarroiten dira, hori, garbi dago. Hori identidade guztiz espainola dela, eta gaina niko reazionet. Hemen gu dakaguna da, identidade autonomikoa dakagu. Dauzkagu baliabidea, oso mugatuak eta bat. Eta hori, gure gizarteari, gure gizartean hori nagusitzen da, eta hori nagusituko da. Horrela jarraitzen dugu bitartean. Momentu honetan, politikoki, agenda politikoa Sánchezen gobernuak eta zoek markatzen du ez.
hemen, oain hitz egiten ari dira, zehan da behar, etxe bizitza, osakidetza, behar eskaria, bai, baina, horiek hemen, Salamankan, Gaztela-Mantxan, toki guztietan dira, baina, nolabait, ez egotea, hori batetik, bestetik. Euskararen gainean adibidez, laburtzeko, gauza asko daude, ez da bakarrik euskara, noski euskaraz eginda Espainiaren alde eginda, Frantziaren alde eginda, eta egingo da, eta baina hor zentratzen bagea, batetik Iñaki Jurrobasu esan zuen, larrialdi egoeran gaude, oso minorizatua gaude, gutxiengo bagara euskadunak, eta are gutxiago izango gara, ze etorkinen emariak jarraitzen du, eta bar, bueno, egia esan, etorkinekin ez zuen daturik eta eman, hortan etan zartu, baina esatezun, kontxo, aldaketa demografikoak ere badu zer ikusia gaur egunean 18% posibilitate eukitzearekin, eta gero, esatezun berak, daukagun gaitasunarekin asko erabiltzen dugu. Problema da, gaitasun txikia dagoela. Euskal gizartean gaitasun txikiaren esatzen bai, gaitasunak gero eta gehiago, erabileran dakagu arazoa. Ez da horrela. Bueno, larrialdi egoeran gaude. Larrialdi egoerak esan nahi du, alerta hori da, naranja, baina ez, bai. Bueno, ze pasatzen da horrekin? Oain dara gutxi, egun lauetan, dala 2 egun, Idurre Eskizabelek, konseilukoak esan du. Larrialdi egoeran gaude. Ze pasatzen da? Gaur bertan, berria dakar, Paradales egon da, zeakin, elkarrekoekin, Idurre Eskizabel, eta ados, zea inberdeu, bultzatu inberdeu, zea inberdeu. Larrialdi egoera hori, horrek ez du, neurri konkreturik ez da hori gero ekartzen ditu. Zona hauetan, Nafarroan ez dakiz, gorri-gorria da. Zean, arnasgune deitzen diren horietan, horia, alerta horia esan ze, hor ere arazoa badaude, gero eta galduna badia arnasguneak. Neurri batzuk proposatu, hauentzat, bestentzat. 20 urtean 800.000 etorriko dira. Hori esan zuen, zeak dola gutxi hizkuntza sailburu horrek eta bat. Zer neurri hartuko dira, horri aurre egiteko? Lase, hakiu, arazori daula. Egingo dira aurre. Bien bitartean, zerrek daukate benetan larrialdia. Etxebizitza, osakidetza, hor da biltza politikariak, ez da biltza aurre ikusten, 20 urtean nola jende asko etorriko zaigun, etorkin asko etorriko zaigun, plan batzuk egin behar ditugu, zebestela, gehatuko gea ondar bat. Oain minoria bat emagea, aukera izango, deitu berreo Xabier, euskera zein nahi diat, ez dira lortzen, torre hona, pixkarrengo dira. Egingo dugu, Exageratzen naiz. Baina, esaten da, larrialdi egoeran gaude, gaur egunean danakin doekin, larrialdi egoera da. Neurririk eta ez, jazta, ez, Pradales egon da, zeakin, jazta, gaur problemarik, moldatuko da. Nik bakarrik segundu bat, larrialdi egoeran bagagoz, pentsatu beharko dugu realitatea beste modu batez. Eta nik rekomendazio modura emango nuke, aspaldian ematen ari naiz, exito gutxinekin, eta berdin da, immigrazioa zetorrela behira gartzen genuen, hainbesterako ez dut izango. Ez dut izango ez. Jarraitu horrela. Orduan, kontua da, larrialdi egoeran bagagoz, hobeen litzateke eszenatoki larrienean jartzea. Eta hura gerta ez dadin, gaurtik ikastea beste modu bat espentsatzen. Eta pentsatu beharko dugu, industria etorriko diren guztien formakuntza nolakoa izan behar da, hori, importantea deritzot, eskola gaztelanez, que gaztelanez izango da. Zoritxarrez. Ez gaztelanez izango da zoritxarrez, eta eszenatoki horretan jarri behar zara.
Eta pentsatu beharko dugu ze eskola eta zer nolako ibilbideak egin eskolan, egoeren arabera. Orduan, zango dut, hori egin beharko da modu batez edo bestez. Egiten espada, izango da, darun ardura gebaikeria, zen nik uste dut, eta gu bizi izan gara, eta bizi beharko dugu urte askotan bai, eta luzeetan soziolinguistikaren alorrean, baina ondo legoke soziolinguistikatik igual pasatzea hezkuntzaren soziologiara. Hau da, ze baldintza da ezinbesteko, ze baldintza sustatu behar da, posible izan dadin euskara, kontestu ezberdinetara egokitzeko. Zer, desde logo, niri idurrek esaten badit, adizkide handia eta gainera elkar asko maite dugu esaten badit ez, hemen euskera gehiago behar da, euskera gehiago, non? Non? Zango dut, hori pentsatzear dago, ni ez naiz horretan aditua. Baina ni badakit ez direla posible gauza batzuk. Eta danotak dizkigu ez direla posible gauza batzuk. Eta parkatuztez gozatxo bat bakar esango zut. Bakarrik, ez bai. Zartzen nahi nau, iruzela? Guk ez daukagu ezer esaterik. Entzai euskaldun bat. Bai, bakarra. Atorra, atsegina, toitana, deno guztela, eta euskalduna. Bai, hartu beharko duzu migraritxo bat, eta arratzaldeetan euskera erakotzi eta etxeko lanak egiten lagundu. Bueno, a ver, kafeo garaia da, baina nik uste dugu jendeak egin dituna galdera baten bat egin badu, bizpairu utziko ditut, behar dutxeago hasiko dugu gero. Eta, Javier, zure kontzeptuen arabera ni prematerialista, ez lausen nala bai dut. Baina, bueno, behin eta berriro agertzen ari den ideia bat, eta niretzako ideia arriskutsua da. Eta da, lehenik eta behin, migrazioak egiturazkoak dira. Gustatuko zaigu, ez egu gustatuko, emango dira. Orduan, egiturazko realitate horien aurrean daukagun jarrera, gakoa da zen motatako herria nahi dugun eraikitzen. Eta argi dago migrazioek erronka bat suposatzen diotela euskarari. Zergatik, migrazioak berez eraldaketa soziala sortzen dutelako. Migrazioak dira eraldaketa sozial handien sortzen duten mugimenduak. Hemen, Estatu Batuetan, Argentinan, Venezuelan, Kolombian, Pakistanen. Orduan, Alemanian, problema badaude. Alemanian, toki guztietan. Eta batzutan, behin eta berriro agertzen ari den ideia bat, eta netzako bertan arriskutsua da, zikifoko bat, perspektibat bat jartzen du, eta da ordezkapenaren teoria. Eta ordezkapenaren teoria oso ideia arriskutsua da. Zertik horrek egiten duena da, ultraeskuinaren markoa erabat erostea. Argi dago euskarak sekulako horrekoak izan bituela, zetik baldin bat 8.000 pertsona, euskarari eragingo dio. Argi dago eragingo dio. Eta eragiten ari da. Bai? Eta euskal nortasunari eragingo dio. Eta eragiten ari da. Baina kontua da, zelako jarrera hartzen dugun erronka horren aurrean. Edo ikuspuntu defentsibo batetatik guk hemen beraietan, horrelako logika batean egiten nahi dugu gure herria, edo kohesio, klaro, kohesioa hitz egiten dugunean, kohesio ez da bakarrik kohesio materiala, inklusio ez da bakarrik inklusio materiala. Baina argi dagoena da, eta hori errealitateak argi erakusten du, lehenengo belaunaldietako migratzaileen helburu nagusia hemen eta toki guztietan bizi baldintzak dira. Beti gertatu izan da hori. Eta eta familia horiek dutena da, beraien seme-alabak, bigarren belaunaldi horiek benetan integratzea, hizkuntza ikastea, bertako itzegin da moldatzea, edo anara, korreon inguruan asko itzegin dezakegu. Orduan, migrazio prozesuak nola ematen diren, kontutan izan behar dugu, migrazio etapak zer suposatzen duten, kontutan izan behar dugu, eta kontutan izan behar duguna da,
segun zein den, honi, zer erantzun ematen diogun, herri mota bat eraikiko dugu, edo beste herri mota bat eraikiko dugu. Eta askotan, asko problematizatzen ari gara, arazo bat bezala plantatzen ari gara migrazioaren asuntoa, eta noskizetik. Gaur egun gaia da hemen, eta toki guztetan migrazio eskundearo batean gaudelako, baina segun ze ikuspuntutik eraikitzen dugun, aurre egiten dugun erronka honi, bai, fokoa gauza batzuetan jarriko dugu, edo beste batzuetan jarriko dugu. Zainetako oso garrantzitsua da perspektiba ondo kokatu, bai, zetik azkenan, ze herri eraiki nahi dugun, eta sentsazioa daukat, eta honekin bukatzen dut, begiratzen ari garela nazioa, identitatea eta bat, existitzen jada, existitzen ez den gizarte batean oinarrituta. Bizitzan ere gara, begiratzen diogu Euskalduntasunak eta abertzaletasunak berpizkunde bat izan zuen etaren sorrerarekin eta frankismo garaian. Eta hor sortu ziren eragile hor patxikargi komentatuko elementu batzuk ez. Gauza horiek zein da berpizkunde berria? Euskal nortasun berria zertan egongo da eraikia, ez? Orduan, ikuspuntu berri horretan erekin bat. Berra da, hori da pixkat. Gehien bat, azkenean, zea horreatik, eskuin muturraren kultu horreatik, marko hortan ez zarteko, jarraitzen du pixkat tabu izaten. Eta gero oso asimilatuak gaude. Ez da normala bai, ulertzen dugu, euskinen bizigea. Katalunian ere, pentsatzen dut, izango dala, baina ez hainbeste, hainbeste inola ere. Hainbeste zaintzaile etorri hispanoamerikarrak, gehien bat, bakigu, gehien adiela, eta, jendeak onartu egiten du. Erkeagoa dira, eta hola da asuntua, ez dago bertako ez dute nahi, eta bar, eta ez da sortzen erreakziorik ez jendearen aldetik, eta ez da ere erakunden aldetik, honek hola jarraitzen dut, alegia gaur egunean adinekoak zaintzeko zaintzaile gehien bat hispanoamerikarrak eta emakumeak eta bar. Hola da, eta punto. Hoi hola da, eta punto. Eta beste gauza askotan hola da, eta punto. Orduan, nun gehatzen geha. Gehatzen geha, lagunen artean bakarrik. Zu laguna baldin mituz euskatunak hor itzen da. Baina ez zartu gizartean, zer beste arazo pila badaude. Nik uste, alde hortatik oso asimilatuak gaudela. Eta hori ez da nimetala argitak. Nik ez nago kontra hispanoamerikara kontra ez nago, eta gaina hartzerri da, dudarik gabe. Baina ez da planteatzen. Euskaraz ikasiko dute, ikasi bat dute, plan bat egin behar da euskara ikasi. Zaila izango da, ez da gizor, baina ez da planteatzen. Horrela da, eta dira 2050 jarriak eskat foko moduan, kohesio soziala, euskararen inguruan hitz egin dugu, baina bai datu bat bota bena zierrez, harritu nau paperen kontuarekin. Nortasuna, paperak eta identitatea jartzea, nire nortasunean deneia zerbait inposatua da, baina askorentzat zerbait garrantzitsua da. Estrangeria legeaz galdetu nahi nizuen pizka bat zer uste duzuen, 2050an jartzen badugu fokoa, zein egoeratan egongo garen legalki pizka bat ari, baina zelan ikusten duzuen badeko guzan daukagu gero Salvador ere, Katalunian ere ezberdina da dituzten eskumenak ditugunak hemen, hori den galdera. Eskumenak praktikan berdinak dira, azken finean estatu batek soberanotasuna ez du itxiko sekula beste baten eskuetan. Hori argi horkin behar dugu. Beste gauza bat da bertaratzeko eta neurri batean baimenak, bai lanekoak, bai residentziazkoak hori zelan jartzen diren. Eta beste kontu bat da, egin zitekena edo egitear zegoena zenbatean egingo den momentu honetan dagoen kaldo de kultibo orokorrarekin Europan eta munduan immigrazio hartu delarik txibo espiatorio modura. Estatu baterako, esan daiteke ala estatu espainiarrean nola gure erkidego eta Nafarroan da immigrazioa ez da arazo izan.
ikusten baditugu datuak, ikusten baditugu seme luzeak, immigrazioa ez zegoen gure agenda, baina PPek udan sartu egin du. Horrek esango du 2 hilabetetan, hor egiten baduzu, kriston bultzada, azken finean, sartzen duzula agendan erraztasun handiz, immigrazioa. Gero, hori be, ahula da, gero gutxitu du horrengo hilabetetan, dagoen lehenengo irruzioa da. 29% uste du immigrazioa dela Espainiako arazorik ondiena. Bueno, ahultzen hasi da dagoeneko. Baina esango dana da, kontestu horrek ere asko eragingo du. Azken finean, hemen 2 elementu dago, eta da, badago alde batetik premien mundua, eta premien munduaren arabera, eta dan aldatzen ez badaren esan doa moduan, eta inteligentzia artifiziala lan guztiak egiten ez baditu, 500.000 pertsona beharko dira, gitzen di 100.000 bain zaintzarako, eta zaintzarako, zoritxarrez, bertako biztanleriari ondoen datorkiona, Latinoamerikarra da, hizkuntzak errestu egiten diolako egoera. Eta hain simplea da argumentua, horren kontra jotzeko arazoa daudela, beste goza bat zer egin daitekeen zaintzaileekin eta horren semalabekin. Baina kontua da, alde batetik, premien munduan, esaten da, hemen beharko direla, eta hori dira proiezioak, 500.000 pertsona, 110.000 gutxienez 2030-erako, 2020 eta gero hori gainera azeleratu egingo da errealitate industrialean, eta Espainiako bankuak esan zuen maiatzan, Estatu Espainiarrak behar zituela 24,6 imigrai. Gauza bera esaten ari dira erakunde guztiak Europan, gauza bera esaten ari dira gobernu guztiak, baina era berean daukagu erreakzioa immigrazioaren kontrakoa. Zerren esan du hidroponikoak izango dela, hidroponikoa bai, baina kontuz, ze sustairik ez dutenak, joango dira, edo ultraeskuindarrera, edo ultraeskerretara ze sortu dira. Alemanian, nola Katalunian, sortu dira horrelako mugimenduak. Orduan joango dira muturretara. Ze bardago esaldi bat nik beti aukinduan agoan Jana Merirena. ¿Cuánta patria necesita una persona? Eta galdetzen du. Tanta cuanto menos puede llevar consigo. Orduan, estatua izango da azken babeslea, sektore askorena. Eta estatuan aurkituko dute binkulo famatu hori. Horregatik kohesioa eskaini dezagun, binkulo bakarrik ez da duen izan bestea. Bai, oso labur, baina planteatu behintzat, diskrepantzia. Zentzu batean, analizian. Guk esaten badugu migrazioak egiturazkoak dira, eta migrazioak dira eraldaketa sozial gehien sortzen dutenak, hor ondorio batzuk ateratzen ditugu, da nolabait esan, atzera egin ez, da determinismoa dago neurri batean. Ni nator bat analizi horrekin, da usteo gainera elementua ditugula bat ez etortzeko begira. Asteburu honetan egon naiz iparraldean Bizkarsoro filmearen inguruan egindako azterketa bat, kolektiboa egiten. Zer aldatu du iparraldea, hau da Euskal Nazioa iparraldea? Migrazioak ez, nagusiki estatu batek, estatu jokabide batek. Eta hegoaldean, estatu jokabideak asko markatzen du gizartearen bilakaera, gure komunitatearen bilakaera. Adibide bat emango du Kataluniari eta Karduzen baimenaz atxikia begira. Dana ondorioak eta estatuen jokabidea Paiz Valentzian. Harrigarria, PSOE-ren gobernuak agertu du Paiz Valentzianaren autonomiari eta burujabetzari kristona respeto, ez, beraiek iratu behar dute hori. Zer gertatu zen Katalunian prozes?
garatu zenean. Zein izan zen estatuaren jokabidea, estatu Espainiarraren jokabidea. Horrek ez zuen baldintzatu, ez du baldintzatu erabat Kataluniaren bilakaera gero. Osea, orain Paiz Valentzian errespetua dena eta ez bereiek erabaki dezatela, Katalunian ze gertatu zen. PP gobernuan eta PSOE oposizioan erabat ados intervenzionismo errepresibo gordin bat egin eta Kataluniaren prozes goiti bera aldatzeko. Mesedez, zer behar dugu? Lehen aierdik ondo esan du, botere kontua da, botere politikoa behar dugu aldatzeko norabide hau. Beste norabide ez autonomikoa da. Zer behar dugu nik argi daukat eta bat natorzu duterekin, estatu bat beharko genuke. Erabakitzeko norako politika egin, noski integratzailea, noski aglutinantea, aierdik dio bezala, gizarte sozial egoki bat eginda. Baina geuk erabakita, hau da, nazio mailako, nazio atxikimendua posible egiten duen etorkizuneko proiektua. Nik ez dut onartzen, besterik gabe gauza datozen bezala. Onartu eta horretara makurtzea hori, nik ez dut uste alternatiba bat denik nazio atxikimendu dut. Ez da. Debatean nahi dut, horren. Kafean.